Bueno, ba. Atal analogikoan hor sakon ikusi ditugu bloke analogikoak, proiektua ere elektronika analogikoarekin gabiltza egiten. Urrengo gaian edo atalan digitalan hor ikusi ditugu oinarrizko pausoak informazioa digitalizatzeko, ate logikoak, oinarrizko eraiketak egiteko informazio horrekin, nola egin ditzakegun, ikusitako transistorekin eta bar. Ikusi dugu industrian nola enfokatu ditzakegun proiektuak, funtzio finkoko txipak erabiliz, edo FPGak erabiliz, edo mikroprozesadoreak edo mikrokontrolagailuak erabiliz. Vale, ideia orokorrak, asko sakondu gabe, baina atal honetan bai. Bai mundu analogikoan eta digitalen arteko informazioa nola trukatzen dugu, nola interkambiatzen dugu, hor bai sakondu behar duzuela, eta hor bai galdetuko dugula azterketan. Eta hortan gabiltzan, digital analogiko bi munduen arteko informazio trukea, bi atal hauetan banatu dugu, eta hasi gea digital analogikora bihurketak nola egin ditzakegun. Oinarrizko eskema hauxe izango zen, sistema digital bat demagun hemen daukagula. Hau lehenguneko berrikuspena da, Hau demagun hemen badabil bere informazio digitala ez dakizen bat bitetan sortzen, eta helburua izan behar da, hemen, atal analogikoan, tensio jarrai bat, tensio analogiko bat izatea, UBA, izan behar diogula. Orduan, hemen izan behar dugun informazioa zer da, bitarra. Demagun 3 bit ditugula, 4 beharrean edo 8 beharrean, pixkat simplifikatzeko, 3 bitekin irudikatu ditzakegu 0-0-0 zenbakitik batera 8 kombinazio, hemen izan ditzakegu denak. Eta ideia izan behar da, sistema digitalak egiten duen informazio edo kodigo digital hau bihurtzea tarte analogiko batean. Orduan, bihurketa izango zen, bihurtzea bi hauek, informazio guzti hauek, tarte analogiko batera, tarte analogiko batean tensio minimo bat, tensio maximo bat izan behar dugu, VR min esan genion honi, VR max, eta orduen esatea, benga, zenbaki digital txikiena izan dailela hau, zenbaki digital handiena beste hau, eta tartekoak hemen banatzea. Demagun 3 bitekin 8 kombinazio egin ditzakegula, beraz hau banatu dezakegu 8 zatitan, eta tarteko balioak horrela xartzea. Txikiena hemen, 0-0 bat hausi izatea, 7 beharrean 6 urrengo izatea, eta bihurketa hausi izango zen. 3 bitekin zatitu dezakegu gure tartea 8 zatitan, gehiagorekin gehiago, eta tarte hori zatitzen ari garen ez, tarte analogiko infinito puntu horiekin zatitzen ari garen ez puntu finitotan, hemen daukagun tartea horni resoluzioa edo bereizmena kalkulatu genuen, edo ikusi genuen zela. Tarte hori zati izan ditzakegun kombinazio guztiak. Tarte hau VR max, ken VR min da, argi da. Hau 0 baldin bada, hau bost, zati, n bitekin, 3 bitekin, irudikatu ditzakegun kombinazio totalak, bi ber n dira. 3 bitekin 8 bitekin 256, hoxe izango zen resoluzioa edo bereizmena. Orduen, erlazioa egiten dugu zuzena, kalkulatzeko zenbaki bitar horrek eman dezaken tensio analogiko UBA, UBA bihurketa honetan izango zen horlaxe, eta horlaxe kalkulatu genuen. Bereizmena baldin badau, eta balio digitala hemen baldin badaukagu, balio digitala horlaxe irudikatzen badugu, 0, bat, 2, zazpira, balio analogiko zuzena formula bezala hauxe izango zen. Bereizmena, resoluzioa, bider, balio digitala. Bat baldin bada, bereizmena bider bat. 2 baldin bada, bereizmena bider 2. 7 baldin bada, bereizmena bider balio digitala. Eta hauxe horrela jarri dizuen gogunean, baina osatu gabez dago. Zeren, klaro, tartea ez da hasten 0an. Hauxe izango zen, 0tik hasten bageak zenbatzen. VR min 0 ez baldin bada, balio analogikoa bihurketa honetan izango zen, VR min gehi hori. VR min gehi bereizmena bider balio digitala. Hauxe izango zen, bihurketa behar duguna ideia bezala. Orduen hau bloke bezala irudikatu genuen horlaxe, zenbaki digital bat sartzen bada nutza, bihurketa hau egin behar dugun blokea, horlaxe irudikatu genuen, digital analogiko konverter edo bihurgailua, tarte analogiko hau
kontuan hartzeko horrelaxe genuen, bi mutur hemen, VR max eta VR min, eta irtera hementxe izan behar dugu. Eta honi oraindik zertxo egin behar dut hemen txukuntzeko, zeren ikusitzen duten eskailera bezala ateratzen dela hemen tensioa, txukuntzeko pixka bat analogikora bihurtu aurretik orduen honi VDAC tentsioa esan behar diot, bale? Orduen hause VDAC esan behar diogu, bihurketa hau hemen geratu behar da. Gero hemen pixkatxo bat txukundu behar dugu, filtro batekin eta gauza simpleekin, baina ideia hause zan. Berizmena, behar dugun bihurketa honen formula orokorra hausi izango zen, berizmena kontuan hartuta, bit kopurua kontuan hartuta, balio digitalaren balio naturala, bitar naturala kontuan hartuta, eta ikusi genuen bihurgailu, lehendabiziko bihurgailua hau egiteko. Lehendabiziko bihurgailua ikusi genuen atzo, izan zela R2R bihurgailua, konverter, R2R bihurgailua. Hemen ikusi genuen zirkuito osoa, adibide bat bezala ikusi genuen 4 bitekin. Nik YouTubeen utzi dizuet analisi osoa N bitekin. Analisi orokorra N bitentzat, bale? Ez dut hemen errepikatu, total, osantzeko da, eta hortxe utzi dizuet, zerrendan jarraian, atzoko klaseen ondoren, ariketa bezala egindako analisi osoa, hauxe aterran edu, Zirkuito honetan, VDAC bihurketa honen formula osoa zirkuito honetan hauxe zan. Bagenuen, bere izmena, 0 eta VRF. Honek funtzionatzen du 0 eta VRF artean, beraz, bere izmena horrelaxe atera zan, formula horretan. Bider balio digitala, atera zitzaigun, pixkat txukunduta ekuazioak, eta hor operazionala erabiltzen genuenez, intensitate horiek bikoitzak edo erdigak, tensiora bihurtzeko, zirkuito honek irabazpen hau zeukan, nahiko bagenu erabiltzea, edo eta resistentzia guztiak berdinak hartuta, behar dugunaren formula osoa izango genuke. Eta hor duen hau ulertu eta sakondu, bale. Eta hor ikusi behar dugu, bigarren aukera bat, hauxe egiteko. R2R izan dugu hor, eta beste zirkuito bat ikusi behar dugu, bihurketa hau egiteko. Digital analogiko bihurketa, dela Kelvin bihurgailua. Eta hori poliki ikusi behar dugu, bale? Kelvin digital analogiko C edo bihurgailua edo konverter edo. Bale. Honek ere onartu behar du sarreran balio digital bat. Eta balio digital horren arabera irteran eman behar du tensio bajo bat edo altuago bat. Bale. Aurreko kasuan atzo, aritu ginen zenbaki bitarren kokapen bakoitzaren intensitate bikoitzak lortzen edo erdikoitzak lortzen, gero operazionalarekin biltzeko digitoaren arabera, etengailu baten arabera. Kasu honetan egin behar duguna, begira, lehen da bizi, lortu behar dugu, gure tarte analogikoaren, ez dakizen bat zati. Adibidez, 3 bit izango magenituzke, hemen behar ditugu 8 tensio. Orduen, egin behar duguna da, nire tarte analogikoa, biberne edo 8 zatitan zatitu. Tensio zatitzaile bat erabil behar dut, ideia hor izateko lehen da bizi, orduen, begira, jartzen badut hemen VRF, tensio maksimoa. Eta hemen lurra, izan behar ditut hemen 8 zati, tensio zatitzaile batekin. 8 resistentzia jarri behar ditut. N bitekin, biberene erresistentzia behar izan behar ditugu. Hau garrantzitsua, nik adibidea 3rekin egin behar dut, baina ariketetan sortu daitezke, 8 biteko Kelvin bihurgailu bat, jakin beharko duzue, 256 resistentzia egongo zirela. Kasu honetan, 3 resistentzia daudenez, 3 bit, 8 resistentzia erabili behar ditut, nire tarte analogikoa zatitzeko. 8 tensio ezberdinetan, finituak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Hogelax, guztiak R balioarekin. Jazta badaukat zatituta, minimoa 0 hartzen dut. Orduan minimoa 0, hementxe hartu behar dut, 0 izango zen hau. Eta 8 resistentzia ditu danez, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Azkenekoa, 8 aukerekin, 8
kombinazioekin hori izango zen. Osa, masimoa ez dugu hartu behar berrez, baizik aurrekoa. Horrela funtzionatzen dute osagai Kelvin komerzial hauek, eta bitarteko guztiak hementxe izango genituzke. Eta ikusten duzu hemen tensio masimo batetik, minimo batera ilegatzen garela, hor txitu ditugula, banatuta tensio guzti hori tarte berdinetan. Bale, orain, zer egin behar dugu? Orain jarri behar dugu, tensio guzti hauetan, tensio guzti hauetatik guk bat behar dugu aukeratzea. Balio digitalaren arabera, 0,0 baldin bada hau, 0,0 bat baldin bada hau, bat baldin bada hau. Ordene, ideia horrekin egin behar dudana da, hemen etengailu bat jarri, eta irteerara eraman guztiak. Osea, etengailu bat jarri behar dute hemen, guztietan, irekita irudikatuko ditut, guzti hauek elkartu behar ditut, zer total irekita daude, ez da garazorik, eta nodo hau irteerara eraman behar dut. Iaztakit buferren bat behar dugu, edo ez? Bai, buferren bat jarri behar. Bazpare isolatzeko hau erresistiua denez, badakizue, bufertxo bat jarri behar dut hemen, Kelvin hau isolatzeko. Sin más. Horrela exe, hau zintzilikatuta dago, hau ez da bile zertzaz egiten. Orain, behar duguna da, zirkuitotxo bat, ez dugula ikusi behar nola egiten den, baina zirkuito nahiko simplea da. Bihurtzen duela, sarrera digital bat, kasu honetan 3 bitekoa, hause, B2, B1, B0, hau hiri deskodetzaileak esaten zaie. Badaude bloke digital batzuk oinarrizkoak, funtzionatzen dutela horrelaxe. Dituzela, sarrera digital bat, 3 bitekoak, 0 zazpira, 8 aukerakoak, eta egiten dutena da, beste horren beste irteera izan, 8 irteera, eta balio honen arabera, horietako bat aktibatu bakarrik. Hau da, honek izan behar ditu, 8 irteera. Bat, 3, 4, 5, 6, 7, itxoine. Zema jarri dut? Bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eta 8. Markatu horrelaxe. Hau 0,0,0 denean, hau aktibatzen da eta besteak desaktibatu. Hau denean 0,0 bat, hau aktibatzen da eta besteak desaktibatu. Hau da deskodetzaile bat, deskodetzaile digitala bat. Ez du ikusi behar nola egiten den, baina oso oinarrizkoa da. Eta haren konektatu behar dugu, irtera bakoitza etengailu horrekin. Hau igual irudikatuko dut horrexe. Kontrolatzeko etengailu hau. Bai, gutxi ez dakit. Nola daukazten marraztuta. Baina bakoitzak itxi behar du bakarrik etengailu bat. Hau, eta azkeneko hau horixe. 0,0,0 sartzen bada hemen, etengailu hau izten da. 0,0 bat sartzen bada, hau aktibatzen da eta etengailu hau izten da. Hau da, honek egiten duena da, aukeratu 8 etengailu horietatik zein itxi balio digital honen arabera. Eta zer gertatu behar da. Etengailu bat itxita daukagunean, hor daukagun tensioa, onuntza joan bazaigu. Etengailu bakarra behar dugu itxita egotea. Bi etengailu itxita, hemen zirkuito itxiko zitzaigun, da gauza rarrak egon daitezke. Deskodetzaileak. Honek egiten duena da, igual jarri gut deskodetzailearen egia taula. Honek egiten duena da, irtera hauek, hau irterak, I0, I1, I2, bost, I6, I7, 0,0,0 sartzen dugunean, I7tik, I0ra, aktibatzen du, 2, 3, 4, 6, 7, 8. 0,0 bat sartzen dugunean, aktibatzen dugu horixe. 0,0,0,0. Barkatu. Aktibatzen du hirugarrena. Holaxe, lau sartzen dugunean, aktibatzen du 0, bat, 0, 0, 0. Sartzen dugunean azkena, aktibatzen dugu, hauxe.
bai, 0, 0, bat, iru, horrelaxe. Aktibatzen dugu bakarra, hau izango zen egia taula, eta egiteko nahiko erraxa, dozena erdia ate logikoekin, bueno, gaixo bakarra gaixo, baina dozena batekin edo, egin daiteke. Baina ideia hause. Hemen izan behar dugu, V digital analogiko bihurtza. Hortkoa. Orduan, honen analizia. Egingo dugu honen analizia? Bole, atera dezagun zirkuito honen irteerako adierazpena. Azaldu dezagun zirkuito bezala. Zer daukagu hemen? Bale, etengailu horiek ez daukate eraginik zirkuito honetan, hemen etengailu bat izten denean ere bai, hemengo tensioa hori pintzen da. Beraz, hemen daukagun zirkuito bakarra, tensio zatitzaile hori. Orduan aztertu ditzagun eta kalkulatu ditzagun tensio guztiak hemen. Ia, hasi benez, intensitatea kalkulatzen. Hemengo intensitatea. Zen bada, US tensioa, VRF, zati erresistenzia totala, bi berrene, bider R. Hoi da erresistenzia totala. Segin daudenez, intensitate totala hori izango zen. Gure kasuan, adibide honetan, VRF, zati, 8 erresistenzia. Hene irudelako, baina azalpen oso hau izango zen. Edo eta ere bai kalkulatu dezakegu, egal segun nola ikusten duzen, erresistentzia bakoitzan daukagun tensioa, hori ere kalkulatu dezakegu, zen erresistentzia guztiak berdina dira, erresistentzia bakoitzan daukagun tensioa ere kalkulatu dezakegu, eta zenbaki bitarren arabera kalkulatu dezakegu ze tensioa daukagun. Ia, VR bakoitzan, ze tensioa daukagun, pues, pasatzen den intensitatea bider R. VRF, zati 8 R bider R, zati 8. Hau da, erresistentzia bakoitzan daukagun tensioa. Orduan, orain, ze tensio daukagu hemen irteeratan? Ia, guazten pentsatzen poliki adibide honetan. Ia, hemen, puntu honetan izan behar dugu hemen 0 voltio. Lurrera dago konektatu da, hemen 0. Urrengoan, hau 0,0 bat izango balitz, hau txiko zen, erresistentzia baten tensio izango genuke, hemen izango genuke, VRF zati 8. Zati 8. Zein da, hemen daukaguna, tensio horretan daukaguna, intensitatea bider R. Urrengoa zein izango genuke, begira, intensitatea bider bi R. Osea, intensitate guztia dela. VRF zati 8 bider bi R. Osea, que R jaten da bider bi. Hau bider bi. Urrengoan zer daukagu? Intensitatea bider iru R. VRF zati 8 R bider iru R bider iru. Begira ikustazue, puntu bakoitzan daukagun tensioa da VRF zati 8 bider zenbakia digitala. Hemen zenbaki digitala da bat. Hemen zenbaki digitala da bi. Hemen iru. Hau da, puntu bakoitzan daukagun tensioa da balio digitala bider berizmena. Orduen, formula horrekora hau izango zen. Ze tensio daukagun menirteeran? Pues balio digitala bat dima dau, 0 bat bi iru zazpira, da hori bider VRF zati bi L. Gure kasuan, balio digitala, adibide honetan, VRF zati 8. Zati 8. Baina formula orokorra bezala, hau ikusiten duzu, lortu dezakegula tensio zatitzaile honekin eta etengailu hauekin horrexe konektatuta. Dala justo behar duguna gure ideia orokorran lortzeko. Bereizmen bat, lortzen dugula tensio zatitzaile horrekin, bider balio digitala. Horrelaxe banatuta eta zerutik hasita. Adibidez, egin dezagun adibide bat. Adibide bat, egin zazue zuek, gainera. Pampon. Adibidea. Demagun, Kelvin bihurgailu komertzial batean, daukagula erreferentzia balio bat 5 voltiokoa. Eta ailegatzen zaigula, balio digital bat, bat, 0 bat, irubitekoa dela. Eta, hori, irubit, bai, irubiteko batean. Orduan, kalkulatzazue, egoera honetan, bihurgailu honek emango zuen irteera, tensio balioa irteera.
formula erabili gabe intzazu. Hau pausetan berdiat. Bueno, erraz ez. Nik egin ben egingo nuken atzan, intensitatea kalkulatu hemen. Intensitatea tensio zatitzaile horretan, dala 5 voltio zati jakin marko duzu N bitekin, hori bai, 8 resistentzia duela, 8 R, intensitatea hori da. Beraz, daukagun tensioa da, hemen itxita baldin badago, hemen 5 sartuta, 0, 1, 2, 3, 4, 5, hau egon behar da itxita, hau itxita baldin badago, hemen ditugu 1, 2, 3, 4, 5 resistentzia, beraz, hemen daukagun tensioa da, VBAC, intensitate hori, bider, osea, 5 zati 8 R, bider 5 R, eta hor, ateratzen dena, 10 zati 8. Hoiz izango zen irteera, egoera horretan. Beste galdera bat, izan ziteken, zailago, demagun, Kelvin bihurgailu batean, 8 bitekoa, ailegatzen dela, hoixe. Kalkulatu bedeaz, berriz. Egoera berdina izango zen, baina bildurri gabe, pentsatzazu ezen bat erresistentzia duen tensio zatitzaile horretan, eta nahiz eta denak ez marraztu, kalkulatzazu. Bueno, bai, minutu bat egiteko. Kalkulo berdinak izango ziren ez. Kelvin, konbertsial honetan, izan behar ditugu 8 bitekin, tensio zatitzaile honetan, 8 resistentzia. Ez. 8 bitekin 256 zati egin ditzakegunez, 256 resistentzia egon behar dira hor. Hoi ez dugu marraztu behar. Behar duguna jakiteaz balio bitar honen balioa. Haustu, kalkulatzen aritu zaretela, ez? Atera zait, hau, eunda, joder, 72, atera zaizue, edo, bai ez, bale? Balio digitala hori, horrek esan nahi du, itxi behar zailugula, etengailu bat, agondo ulertuta, dituela. Eta hemen azpian eunda 72 resistentzia. Beraz, tensio zatitzaile bezala, intensitatea kalkulatzen badego, U-berret, 5 voltio, zati 256 bider R, intensitatea hori izango genuke. Eta itxi zaigu etengailu bat duela azpitik, eunda resistentzia. Beraz, irterako tensioa izan berda, intensitate hori bider, eunda 72 R. Bider, balio hau izango zen. Bale, orden ideia orokorrak hartu, zen horrelako galderak egon daitezke eta ez zailagoak ere bai. Joan zen urteko azterketan, bagizu zer galdetu zen. 8 biteko Kelvin DAC bihurgailu horretan, fabrikazio errore batean, elkartu ziren, edo ez, itxita zegoen. Fabrikatzerakoan itxi zen, etengailu hau, ez dakitzen, 60 etengailua itxita zegoen. Orduen, erabiltzailea ez da konturatu, eta hasi dago erabiltzen. Eta balio honentzat, egoera horretan, akatsa duen Kelvin bihurgailu honetan, zenbat atera behar da. Orduen, galdera horietan, behar da, ondo ulertzea zirkuito hauek, ondo ulertzea ariketan eskatzen dena, eta zirkuito bezala aztertzea. Egoera horretan izango genuen. 60 etengailu hori itxita, gero, honek jartzen duen balioaren etengailua itxita, demagun hau dela errorea duena, eta zirkuito berria sortu beste duen, begiratzazue. Nodo berdina elkartu dira hemen, orduen tarteko resistentzia hauek ez daukate eraginik, zer intensitatea torri behar da hemenik, zirkuito laburtu ditugunez, orduen kalkulatu berko zen intensitatea hauek izan gabe, kalkulatu berko zen tentsioa hemen hau kontuan izan da, orduen sakondu hemen hauek ulertzen, bale? Horrelaxiko galderak egon daitezketa. Bale, orduan, egoera hementxe geuden, digital analogiko bihurketa bidean, sistema digital batetik sistema analogiko batera behar ditugun tensio balio infinitoiekin, ideia ikusi dugu hemen, eta bi bihurgailu aztertu ditugu bihurketa orokorra egiteko. Kelvin eta R2R. Bale, orain, txukundu dezagun pixkatxo bat seinalea. Zeren hemen ikusi zenuten, hemen daukagun seinalea, horrelaxeko eskailera bat sortu zitzaigun, ez da?
Honek balio finitoak eman ditzakenez, ordaxiko seinale bat daukagu hemen, analogiko bezala, tensioa VDAC, denbora. Orduen, eskema orokor honetan faltako ziren ideiatxo simpleak, baina garrantzitsuak edo eta galdetu dezakegunak, hau esek dira. Joder, txukundu dezagun seinale hau. Zer egin behar dugu seinale hau txukuntzeko eta ordaxiko seinale bat lortzeko. Ba, begira. Eskailera horiek, tak, aldaketa azkarrak dira. Goratzen duze aldaketa azkarra izatea esan nahi du seinale horren abiadura handia zela. Eskal horiek aldaketa azkarrak dira. Seinaleak bera motela. Orduan, jartzen baldin badugu hemen pasabide baxuko filtro bat, kendu behar ditu eskailera horiek. Eta seinalea sortu behar dugu. Beraz, eskailera horiek kentzeko, hemen jartzen baldin badugu low pass filter edo pasabide baxuko filtroa, nola jarriko dut, euskaraz, pasabide baxuko filtroa, hemen txizan behar dugu seinalea txukunduta. Vale. Orduan hau ere, batzutan ez da erabiltzen, beste batzutan bai, zeren bitasko erabiltzen baldin baditugu, eskailera hori, kasi ikusi behar. Oso errore txikia egiten da, bitasko erabilita, eta askotan, bueno, igual ez da erabiltzen. Hori bai, gero hemen behar izan behar duguna, da ja zuek ezagutzen duzuen egoera bat konpontzeko. Gu hemen bagabiltza tartean, bihurgailu komerzial hauek ematen diguten tarte honetan. 0,5 voltio, -10 osea, balio politak, txukunak, normalak, baina gure sisteman, zuen sensorean adibidez, -7,5, 7,5, edo -10, edo -11, hau da, bihurgailu komerzial honek eman digun tartea, VR min eta VR max, seinalea tarte honetan egon behar da, behar bada ezberdina da gure sistemaren arekin konparatuta. Behar bada, hemen handiagoa da, txikiagoa da, orduen behar dugu hau egokitzea, edo amplifikatzea, edo murriztea proiektuan zareten bezala. Besterik ez, tontak gehiago da, baina eskema honetan seinalearen tarte doikuntza, ajustatu tartea. Esan behar diogu. Tarte doikuntza. Doikuntza. Adibidez, demagun bihurgailua erabili dugula, bihurtzeko 0 eta 5 tartean, balio digitalak, ez dakizen bat bitekoak. Baina, gure proiektuan, zuek dituzu hemen, 0,8. 0,8 daukazua bidibidea. Eta zuen proiektuan, behar duzue tartea -10, 10 izatea. Ez duzu behar 0 eta 8 arteko seinale bat, baizik eta -10, 10-ekoa. 0 tartea izan behar da -10, 8koa izan behar da 10. Zer beharko genuke hemen egitea? Ez begira. Hau, erdian jarri, jeitsi lau, jeitsiko genuke hau lau, -lau izateko tarte hori. Hemen egingo genukena da, hemendik ateratzen bada V, honi esan bediot, tension, erderaz igual, daukazue, rekonstruida. Berrera egitze filtroa esaten zaio honi, txukuntzen duelako, VR. Joder, magun, VR daukagula, eta beharko genuke VR hori jeistea -lau. Proiektuan aritatzareten bezala, zer beharko genuke? Kentzaile bat, hemen -lau voltio, jeitsi, orduen 0,8 tensio hori bihurtzen dugu -lau, eta horrein, amplifikatzen badegu bider. Tarte hau da, 20koa. Hau da, 8koa. Irabazpena baldin bada, 20 2,5-tekoa, ez? Bider 2,5 egiten badegu hemen, lau hau bihurtzen 10ean, eta -lau hori -10ean. Tarte doikuntza, proiektuan aritzareten bezala, txukuntzeko gure tartea behar dugunena. Ez dakit hau hemen sartzen dugu, egon ziteken alde analogikoan ere bai, baina bueno. Eskema bezala orokorra, hau izango da. Galdetzen badegu digital analogiko bihurketa baten oinarrizko bloke guztiak, hau marraztu beharko zen dute. Eta azaldu pixatxo bat.
Eta honekin bukatu behar dugu, atalau. Alde bateko bidea egin dugu. Bloke berri hauekin. Hasi gaitezen bestea. 8-6. Analogiko digital. Hemen bertan ere bai, oinarrizko bloke guztien eskema bat izan behar dugu, ni hasiko naiz ideiekin. 8-6, analogiko digital. Digital, informazio bihurketa. Egoera, venga, hasi gaitezen. Benda bizti ideiekin. Seinale analogiko bat, jarraia, infinito balio horiekin, bihurtzea, ez dakizen bat biteko, balio batera. Ideia zein da, ber. Venga, eskema bezala hasi gaitezen. Demagun hemen daukagula, zuen sensoraren irteera edo eragingailuaren tensio hau da. Analogiko bat, tensio analogiko bat, tarte batean, definituta. Eta helburua izan behar da, sistema digital batera, ailegatzea, zenbaki bitar bat bezala, eta hiru lau adibidez. Hauxe da, adibidez 0 voltio bihurtzea hemen 0,000, eta 10 voltio, bat, ez dakit. Behar duguna. Orduan, beste bloke batzuk ere egon behar dira, pixkatxo bat etxukuntzeko, beste kasuan gertatu den bezala, baina garrantzitsuena, oinarrizkoa izan behar da. Bloke bat, hartzen duela seinale analogiko bat, tarte batean, eta bihurtzen duela seinale digital batean hemen. Eta orduen egoi marraztu behar dugu erloxe. Beste kasuan bezala, analogiko, digital, bihurgailua edo konverter. Egin behar duela lana tarte batean. Honek onartu behar du, ia, zerotik bostera nik bihurtu behar du tarte horretan, balio digital horietara. Edo, -10, 10 hau da, VRF min batetik, VR max batera. Hortik pasatzen bada, ez duk kasurik egin behar. Balio maxima magar diot, hemendik pasatzen bada zeroa, tarte horretan egon behar da seinale analogikoa, nik bihurketa egiteko. Orden, klaro, hemen gertatu behar da, aurreko kasuan bezala, ziurrenik gure tarte analogikoa honekin ezberdina da. Beraz, behar izan behar dugu hemen ere bai berriz, tarte doikuntza bat. Tarte doikuntza bat. Beste kasuan bezala, hemen txauk tartea, ez dakitzen batekoa, ajustatzeko honek behar duenera. Bihurgailu komertzial horrek behar duen VR min eta VR maxera. Vale. Ideia simplea, baina osagai bezala hemen txizan behar dugu. Tarte hori ajustatu behar dugu eta sartu behar dugu bihurgailu ontara. Honek zer egin behar dugu? Zer egin behar dugu? Begira. Begira. Zer, ideia. Denbora. Ikusi, aztertu ezagun denboran. Sartu behar dugu tensio bat. Edo zein. Tarte hagun utzaino, demagun VR min 0 dela. Hau dela 0, hemen VR max, ez dakitzen bat. Ajustatu dugu, orduen gure seinale analogikoa sartu behar zaigu. Eta demagun hor forma hau duela. Por ejemplo, seinale analogiko bat infinito puntuekin. Demagun, hemen 3 bitekin egiten dugula lana. 3 bitekin, beraz 3 bitekin, 7 berriz ez 8 tarte izan behar ditugula. Orduen, tarte hori digitalean hausi izan behar da. Tak. Hoi esik izan behar dira. Eta zatitu behar dugu, beti bezala, zenbaki. Balio txikina, hau izango zen 0 digitala. Urrengoa 0,0 bat. Hau 0 bat 0. 0 bat. Dala 3, 4, 5, 6 eta 7. Orden, ideia izan behar da, hauxe, ja, marraztu behar ditut horrelaxe. Gogoratu, seinale analogiko infinito puntuko balioekin, atera berko da bat eta 0 bezala.
Nola bihurtu hau, bat eta zerotan? Bi prozesu garrantzitsu daude. Lehendabizikoa, egin behar duguna da, infinito puntu hietatik hartu behar ditugu bakarrik puntutxo bat. Ez dugu hartu behar infinito puntuak, ez duka zentzurik. Ez dugu memoria horren besterako. Hartu beharko ditugu, adibidez, momentu honetan, hartu behar dut, lehendabizikoa hemen, eta hurrengo hartu behar dut, hemen. Puntu hori, hartu behar dut. Gero, hemen. Gero, hemen. Hori segin behar dut. Puntuak nabil hartzen bakarrik, finitoak. Ez dut hartu behar infinito puntu. Gutxi gora bera, Ideia dago, ikusiko duzuen hona zein erraza den gero hau egitea. Lehendabiziko ideia ez hartzea seinale osoa baizik eta puntu batzuk. Orduan ja hemen zerbait garrantzitsua erabaki beharko dugu. Zenbat puntu hartu. Asko hartzen baldin baditugu, informazio asko sortu, berda? Gutxi hartzen baditugu, puntu horiek ez diote jarraitu behar seinaleari. Hori matematikoki ere demostratuta dago, zenbatekoa izan beharko den frekuentzia hau. Orduan lasai, hartu behar dugu, hau adibidez, eta ondo dago. Orduan, infinito puntu horiek, denbora honetan, bihurtu zaizkigu, bat, bi, hiru, horietan, 12 hauetan. Lehendabiziko ideia da, puntu horiek hartzea. Honi esaten zaio muestrear, laginketa, muestreo. Laginketa. Eta edo, erderaz, muestreo. Muestreo. Bigarrena. Zeroan hartu dugu balioa, hau hartu dugu. Zero denboran balioa hartu dugu, tentsio hau. Demagun hau dala, 5 voltio. Hau dala, 1,1011. Urrengoa zer egin beharko dugu? Borobildu balio hau, balio digital gertuenera. Borobildu behar dugu. Errore bat egin behar dugu, galdu behar dugu tarte hori. Bai. Baina hortarako bit gehiago erabilita, errore txikiagoa. Hor daukagu konpromesu bat. Orden puntu hori gertuago denez, ontatik, bihurtu behar dut horretan. Balio, 1,1 ez dakizen bat estimaleko balio analogiko bat, bihurtu behar dut, gertuena dagoen entzarteotan, 0,0. Urrengo puntua. Hau ere gertuena, 0,0. Analogikoki ezberdinak dira, baina borobildu ditut berdinera. Hau ere bai, 0,0. Lasai, ez kezkatu. Hemen txe izango genuke. Borobildu dut hemen, eta hemen. Erroretxo bat nabil egiten, baina ikusiko dut gero ze txikia den, ja, 8 bitekin bakarrik. Hemen 3 ditugulako bakarrik. Hemen, puntu hau dago, honen gertura. 1,0,0. Laginketa. Hauxe, 1,0,1 hemen. Barkatu, hau ere, 1,0,1, hau 1,0,1 dugu gertuena, hau da 1,1,0, honek dauka 1,1,1, 1,1,1, hor ere, 1,1,1, hemen adibidez 1,0,1, honek ere, honek 4, honek 1,0,1, honek ere, 0,1,1, eta hau demagun dago lazpian 0,0. Begira, seinale. Jarrai bat, ez dakizema puntuekin, erabaki dut hartzea puntu txopizkatzuk bakarrik, gero, erabaki dut borobiltzea, lehen da bizi erabaki dut muestreatzea puntu batzuk, bigarren erabakia izan da borobiltzea, borobildu hemen, igual hemen jarriko dut, borobildu tarte bakoitzan. Honen izena teknikoa da, kuantizatzea. Borobildu ez, hori da ulertzeko, kuantizatzea. Eta listo. Hauxe da ideia, seinale jarrai bat, 0 eta 1 bihurtzeko, balio finitoak ditugulako, egin beharko ditugu balio finitoak denboran, balio finitoak hemen. Balio finitoak hemen, eta hemen borobildu. Muestreatu eta borobildu. Hauxe da, behar dugun prozesua, bihurketa honetan, analogiko digital bihurketa honetan. Orduen behar dugu zirkuito bat, hau egiteko, ze zaila dirudi, ez zazuele pensa. Banatu behar ditugu hemen funtzioak. Laginketa, muestreatzea, hori utzi behar dugu sistema kontrolatzeko,
Ikusi behar dugu gure zirkuito bat, sartzen zaiola seinale analogiko bat, ez dakit ze baliorokoa, 3,347, ez dakit zema dezimalekin, eta borobildu behar duela tarte hontan maila gertuko maila hortara eta gero digitalizatu. Bale, hau da ideia.